euskaldunak gaia, eta behar bada itxuraz zerikusirik ez badaukate ere, behar bada horizerekin narekin lotzen da gehiago, nire borrokak alde batean euskaltasun baten kontra, horizeren kontra, eta gero euskaldunak ulertzeko modu espainol baten kontra. Eta manifestu atzeratua ere bai, linea berean dago. Begira, ni euskal zaretzen hasi naizenean eta euskal gaiak irakurtzen eta hasi naizenean, dagoen gauza bat da, euskaltasuna identifikatzen da horizik eta bezala, nerea ez den euskaltasun batekin, nerea esaten dudanean, ez da inbeste nerea bezik berriro Joseba Intxausti eta ipatu behar ditu. Neri irakatzi zaidan edo zabaldu zaidan euskaltasun hori, euskal kontzientziara iritsi naizenean, nahiko berandu, beste bat izan. Beraz, Lizardi irakurri arazi naute, eta irakurri dut eta deskubritu dut, eta beraz, natura bai, baina beste natura bat da. Eta, batzu esaten genuen, rurala bai, baina mesedez beste begiekin ikusitako ruralitate bat, etc. Alde batetik dago, beraz, euskaltasun bat insoportable egiten zaizuna, eta neurri handi batean EAG-TNU berekin identifikatu dena, batez ere garai batean, gaur ez dut uste horrela denik, baina gure garaian bai, euskaldunak horrekin identifikatzen ziren. Eta horren aldamenean dago beste, artetxe, nik irakurri nituen artetxeren liburuak, ziran eta urdaneta eta okendo edo ez da gizintzu dauzken. Badaukaula, duzen erdi bat liburu badaukaula euskaldun ilustreena eta San Ignacio Loyola eta momentu, lehenengo momentuan deskubritzen dezuet, gure handitasunak dira, baina bigarren momentuan, kontzientzia hartzen dezunean, baina euskaldunaren uko bada, alegia, goratzen ari zaizkit euskaldunak ez diren guztiak. Eta orduan reakzio bat ator, hain zuzen, euskaldunaren arrokeriaren eta goratzearen kontra, ze euskaldun reala da, gubezelako, nola idatzi ez dakigunok, idatzi nahi genukeenok, eta ez degunak erderaz idatzi nahi, langileak direnak, ze burgez txikiakia erdaratu dira, alegia, euskaldun reala, eta hain zuzen zuek bazterrera usten dezuten hori. Beraz, reakzionatzen dezu, alde batetik, euskaldun reala, baserritar horrekin identifikatu dutenak, eta berdin, retxasatzen dezu, eta manifestu atzeratu hortara dator. Hori, kasi zuzenean artetxeren kontra, edo, dijo, artetxeren, eta artetxea aipatzen dut, baina artetxe bezalako autore asko zegoen. Orduan, euskaldunen arrotasunak, edo arrokeriak goratzen dituzten horien reakzioaren kontra dago baita ere. Eta espainolak eta euskaldunak dago, hain zuzen, euskaldun hori mespretxatzen dutenak. Batzuk arrokeriaz goratzen dute, baina horiek ere baztertu egiten dute.